Gasteizko udalaren euskara zerbitzuaren ekimenez itzultzaileen lana aitortzea eta euskarazko sorkuntza eta literatura sustatzea dute helburu sari hauek. Laino grisak urdinak, zeru gabeak. Arro sentitzeko modukoa da, euskara dugulako, hizkuntza bezala, hasi ke sorioneko gu. Euskaraz egiteagatik, hitz egiteagatik, zorioneko gu ere gure hizkuntza aspalditik idazten delako. Eta zorionak bereziki gaurko saridunei eta mila esker egiten duzuela nagatik gure euskararen alde. Eskerrik asko. Uste dut euskararen nazioarteko eguna ospatzeko modurik egokiena dela. Sorkuntzaren eta itzulpenaren inguruan Gasteizko udalak antolatzen duen ekitaldia. Angel Erro eta Ricardo Arregi, aur literaturaren kategorian sarituak izan dira, Loren Simelen Pronto por la mañana eta No es hora de jugar lanak itzultzeagatik. Epaimaien hitzetan, hizkuntza naturaltasunez darabil eta era berean naturaltasunez txertatzen da errima, ez alferrik. Poetak baitira itzultzaileak. Bi ipuin biltzen dituen liburu honek zailtasunak izan ditu hainbat herrialdetan. Bertan agertzen diren gurasoak, sexu bereko bikoteak baitira. Eskerak ere eman nahi dizkiot, Ricardok esan duen bezala, Loren Simeli liburuaren egileari, ze itzultzaileak jatorrizko egilea gabe ez gara ezer, baina ez itzultzaile. Gazte literaturaren kategoriarekin jarraituko dugu, Arthur Conan Doyleen The Memories of Sherlock Holmes lana itzulpenagatik. Beraz, Aitor Blanco, zorionak. Oso berezia dela niretzat sari hau jasotzea. Hemen ikasi nolako Gasteizen eta asko maite dudalako hiri hau eta orduan euskal hiriburu baten irabazi barruan zeratik ez Gasteizen, ez da.